Hola, me llamo Santos Rubén Gómez, tengo 21 años y sufro una enfermedad que se llama distrofia muscular. Amar hortez zituenean, nabaritu zituen gaixotasunaren lehen ondorioak, aitak gidatzen zuen futbol eskolan zebilen orduan eta sarritan erortzen zen, arrezkero gaixotasunak aurrera egin errukirik gabe. No que no, no avanzando, que... Ya hace un año caminaba, caminaba, pero ahora ya no camino. Santosen bizi kalitatea alik eta honena izan dadin lortu nahi du familiak. Zelula amekin txinan eskaintzen duten tratamenduaren berri izan dute eta plastikozko tapoiak biltzen hasi dira. Dagoeneko asko lortu General dituzte, Rapunza, baina gehiago behar. Es impresionante, tengo 6 bolsones llenos ya de una tonelada, ya llevamos 3 toneladas de tapitas faltan 193 toneladas. Urte hasi era, nabiatu zuten ekimenaren azken pausoa aita santua ezagutzea izanda. Argentinak Espainian duen ordezkariaren bitartez. Irumila eta berron kilometro izan dira, esperientzia unkigarria santo zentzat. Nosotros estábamos aquí donde estaba él, así que fue, fue especial. Fue. Gitarra jotzeatu horain afizio eta hilaren hogeita batean diru abiltzeko, azpeitian egingo den gospel kontzertuan joko du, hogeita mila euro behar dituzte eta tratamendua lortu arte ez dutela etxiko diote.